Nik esango nuke porturik esanguratsuena o azpimagarriena prozesuarena dela prozesua bera, ez? Nik uste dut onartua dagoela, gutxienez batzuk bai sinisten dugu garapen lokala oso importantea dela garapen ekonomikoan, sozioekonomikoan, eta zalantzarik gabe garapen lokal hori lurralde mailako estrategia batzuen baitan ere markatu behar da. Eta nola ez, horrek ere badago zerbait ona, eta da lurralde mailako estrategia horiek garapen lokalaren baitan egiten direla. Beraz, gobernantza eredu berri baterako bidea da niretzareko azpimagarriana, eta gobernantza eredu berri horren bide horretan, bai lurralde mailako instituzioak kasu honetan Foru Aldundia edo lokalak diren instituzio horiek edo garapen agentziak kasu honetan elkarlanean politika emakogunak markatzean. Nik horri emango nioke garrantzian, nik prozesuetan sinisten dut eta prozesua bera da esanguratzen. Bi gauz esango dituen eta lotura badukate, bai pazientzia, jendek izan duen pazientzia elkarlana prozesu hau martxan jartzeko, eta gero borondatea, pertson guztien borondatea hitzarmena batera iristeko. Euna, netzat politiana, prozesu honetan azkeneko hileoetan izan ditugun bilera politiana edo hobena, zertik ja aurrea pausuak emateko egun berez izan da. Prozesuan gauzarik esanguratsuena nire iritziz egondan jarrera izan da, bai jarrera, borontatea, Foru Aldundiaren aldetik eta bai garapen agentzien aldetik aurrera pausu bat eman ahal izateko. Eta bileran esan den bezala, hilabete batzu geroago, olako akordio batera iristea, bion aldeko borondate gauza izan dela, eta bakoitzak egin dugun bere aldetik lanketaren ondorio bat. Netzat gauza importanteena da hitzarmena bat sinatzea, hitzarmena bat adostea, baina gehiago hitzarmenan filosofia. Hitzarmenan filosofia da gu hemendik aurrera lanen hasi behar dugula eta etorkizuneko politiketan, etorkizuneko politikan diseinutan denak parte hartuko dugula. Hitzarmena da irekia da eta bai garapen agentzik eta bai diputazioa lanen nahiko gea elkarrekin politika horik diseinatzeko eta lurraldeen mesedako. Nik esango nuke jarri dien oinarrietan da markatzen direla amankomuneko talde batzuk. Behartzen gaitu bai batzu eta bai beste, bai garapen agentzi, baina baita Foru Aldundiari ere estrategia markatzerako orduan, estrategia horiek konpartitzea, elkarrekin lantzea, hitzarmen honetan jaso diren instrumentu hori edo tresna horien bitartez. Nik hori markatuko nuke garrantzitsuen bezala. Hitzarmenak hitzarmena dira, batzutan letra garrantzi handia du, baina bestetan letra baino prozesuak du garrantzi handiagoa. Momentu honetan lantaldeak martxan daude, lantalde horiek garatu egin behar dira, eta nik horri emango nioke garrantzi handia. Bai Foru Aldundia eta bai tokiko erakundeen aldetik, badagola borondate hori proiektua edo hitzarmena epe luzekoa izan dadin. Zerbait, gobernantza eredu berri honen baitan eta kolaborazio berri honen baitan ez dadila izan legealdiko gauza bat, baizik eta epe luzeko ikuspegi batekin ari garela lanean.